Kaixo lagunok, ongi etorri txorienera, hemen gaude, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, bi errezetakin, kontu pila batekin, eta atzo aurreratu genuena, gaur ostegun biralak, orduan, Instagram, TikTok eta olakoetan ezagunak diren bi errezeta ekarri dizkizu. Bai, baina gainera zuk ekarri dozuna niri asko harritxu jaz, da burginon bat, eta berez, hor txistia zuri utzikotzu kontatzen. Ez, bota, venga, plazerra zuetza. Normalian, burgiñona da klasikoa, ez? Bai, gixatu bat, aragiekin iten dana. Munduko honena, esaten da. Bueno, aragi gixatu bat. Eta, normalian errezta biralak ez di, izaten olan errezta klasikoak. Ja, bai. Izaten di olan, moderno txua. Baina honek, karo, ikutu moderno dauka. Bai, zein. Ze, aragiak inin beharrean, barren gorriekin ingo dut, orduan, bada, errezeta klasiko bat, moldatu ingo duguna, orduan, guk aurre ingo dugun errezeta hau, aragiakin berdin indezakezue, ze berez, aragiakin iten den, gixatu bat da, Frantzian oso ezaguna, eta, hemen barren gorria dauzko, barren gorriak, pentsatu ez daudela, hemen daudela, aragia laukitan moztuta, eta prozedura berdina izango da, salteatuko ditu lehengo barren gorriak, horrekin ingo denuena, aragia lehengo. Berez, hau, aragixakin beef burginon, eta barren gorrixakin... Ega, bota, gogotzu zauz, Patriko, guadeko zu botatzeko? Barren gorrinon. Bueno, mesedez. Eske... Julenen sinadura ez da hor... Gidoia interpretatzen gabiz. Bueno, nik... txisteak eta alde batero utzita, kontatuko dizuet errezeta hau nola egin. Lehen bizi, patatak ordu erdiz egozi, eta zuritu, birrindu eta oliba-olibarekin patata pure bat ingo. Barren gorria laurdenetan moztu eta salteatu ingo ditu. Hor bertan, gainerako barazki guztiak ilargi erditan gehitu, gero tomate kontzentratua botako diogu, utzi murrizten, irin pixka bat, ardoa, eta barren gorria berriro sartu da ondoren, salda misoarekin ingo dugu, busti horrekin ordu erdiz. Erregosten utzi eta zerbitzatuko du patata pure horrekin lagunduta. Baina presioa, beti laburpenak laburra, baina pausu asko dauzkago, nik ezin dut dena holan 35 minutuko lana 40 segundotan murriztu, ondo azalduta. Dana ondo azaldu bida, ez? Baina, gero pausos pauso 40 minututan bebai ikusten azelan itxen dozun, beraz. Baina, zer zara, bere aldekoa ero nire apoiatzea, Patri, horren dudak eratu zain, noren aldekoa zazu, nik ekipokoa zara, ez? Ez, nik jefian aldekoa. Ni soldata ordaintzen dagoen aldekoa beti. Txaketera. Bueno, esan dako, patata pure bat ingo dugu, patata pureu garbia izango da, ez diogu ez gurinik, ez oliba-olibarekin bakarrik onduko dugu, baina bai ingo duguna, patatak azalarekin, gatz pixka batekin, hemen. Tamainaren arabera, ordu erdi, 35, minutu, ero hogei, ez? Orduan, noiz jakingo du egin dauden labana sartu eta askatzen danean, listo. Hori alde batetik egiten jarriko. Hemen dauzko, txampiñoia, barren gorriak, nik normalein perretxiko ez ditu garbitzen, txampiñoia da bakarra ur azpian jartu eta ondo garbitzen dudana. Hauek ez dute urik zurgatzen. Ingo ditut, laurden eta moztu, eta gero hasiko naiz hori, gurinak saltatuko ditut, gainerako barazkia mozten jun, eta hemen. Gixau bat izango basa moduan, gure aragi gixatu betikoa, baina esan dago lehen, aragia beharrean, txampiñoiak izango ditugu hemen, eta gainerako antzeko izango da. Orduan, ni manoa, hauek mozten. Errezeta honen, errezeta tradizionala edo originala aragixakin itxen dana, berez Borgoniatik dator, ez? Frantziako Borgoniako eskualdetik. Eta horregatik, burginon, hau da, frantzesez Borgoniako gixatua, bezala ezagutzen da. Orduan, gixatu hau, berez, gixatu honek badauka historia pila bat, baina ez da Borgoniakin lotzen 1878 arte. Hau da, erreferentziak badauz, Parixen, igual, holako errezta liburun baten, edo, baina 20. mende arte, 19. mende arte, ez da heltzen erreferentziak Borgoniakin lotuta. Hau da, Borgonian izena emoten dotzienak, edo eskualde horrekin lotuta dauzenak. Berez, errezta bat, esan geike, Frantzia oso itxen dana, gaur egun Borgoniakin lotzen dana, baina lehen hau ez dauzela erreferentzia haundixak. Beraz, Borgoniakin lotzen da, ze azkenian badauz bi osagai oso tradizionalak dienak eskualde horretakoak, bata da aragixa, hau da aragi gorrixa eta bada behi asko eta egoten da tokisa, eta ardo beltza bai. Ardo beltza, Borgoniakoa hori beti entzun izan da, ez? Orduan, guk hau? Borgoniako ardoa eta. Barren gorri, txampiñoi baita ditzen zaie Pariseko perretxikoak, edo. Egisa da. Orduan, Paris Mignon ditu alko niko, ze ardoa, inguru hortan ez dakit egiten du, baina
bueno, alde hortatik ez gara oso urruti ere joan, ez? Urruti ez, baina, bueno. Moldaketa bat. Nik, bitu, naizena sartu da, egia da, hau, Instagramen aurkitu nuen errezeta hau, eta gero normalen sartzen naiz, errezeta hauek jartzen dituzten beraien web horrietan, eta asko batzu badira, ez? Sukaldearen itzarekin zer ikusi daukaten jendea dago, zu bezala, zure web horrien errezetak hartzen dina, eta batzuk, badirera, doktor vegan, badaude batzuk, veganoak egin direna, eta suposatzen dut hau, ze azkenean moldaketa hau induenerako, gian, danetik jaten du, barazki jalea da. Eta hori, ez dut egia esan, ez dut ikusi. Bueno, baina beti esaten duguna naiz, eta zu barazki jalea ez izen berez, barazki jalea. Danetik jana du. Nik kurri hau itxen dutena, kurri bat itxen dut asko barrengorrixekin, mentxorienen enja daukatena, eta ez da barazki jalea nazelako, baizik eta... Gustatzen zaizu. Bai, gustoko daukotelako. Bueno, zua igoko dio, gero barazki gehiena gurinarekin, oin gurin pixka botako diot, oliba bai, eta hemen ingo dana da, barrengorriak, salteatu eta kanpora aterako ditut. Eta ero, honek, tipula txikiak aurreneko aldia txorien ustut erabiltzen dituguna, hauek ingo ditut erditik moztuta, ekusingo dira gero ataletan, azenariak ilargi erditan, eta hemen porrua. Laburpenean, ez dut esan, saldarek ez du erabiliko. Berak erabiltzen duena misoarekin, misoari ur beroa botako diot, eta honekin bustiko dut. Misoare, eta ero honek irakin ingo du. Orduan, entzuten duzuen misoa oso sasuntxua dala, ez da izer, lagundu iten duela, sabelean da hori, eskeren fermentoa da. Hemen gure onurak ez ditu izango, zaporea bai, baina onurak ez, ze miso irakin ingo dugu. Orduan, hemen dagoen bizi guztia hilingo diogu. Zaporea emango digu, baina ez dizkigu ingo miso sopa batek ero ingo zizkigun, ez dizkigu emango bere onurak. Eta txokolatea kolore emateko bakarra. Hori bai. Bai, ze miso sopa bat eitzen dozunean, normalean eitzen dozuna da, ura irakiten jarri, eta gero ja bukaeran saldera egin daukozunean, horako apurtxo bat atara, ur horretatik, misoakin nahasi, eta gero nahasi berriz jateko. Ez azkenean bestela, hori, hilingo zan, misoan bizitza. Bai, hor dauzkan bakteriak eta guri onurak egiten dizkidutenak eta horrek hiliten dira, orduan, bueno, hemen guk kasu honetan esan dagoa, zapore bakarrik nahi dugu berea, eta hoxe izango. Eta barrengorrixak ematen dut zabe bai, olako plater, veganotan edo vegetarianotan, enbuto dut azkenean badauka testuria eta badauka gorputza, saltzian oso itxuta gauz, barrengorrixak saltzan jatiai, eta horren laurdenetan jarrita ez dakit, aragixan itxura edo, testurian gauzi, emoten dau. Bai, a ber. Osa, ez da bardina, eta ez da... Ez, baina, egia da... Ez da unai ordezkatu, baina bada, ez? Ez da, badauz beste perretxiko batzuk, ez da buenak onartzen, ez da ukela hainbeste gorputza. Eta gero egia da, baita egiten duena, oso, gixatuetan nik bai erabiltzen duena, gehien bat eizarekin, txokolatea erabiltzena, txokolateak bai egiten duena, eiza erabiltzen dugunean, kolore emateaz gain, gozotasun bat ematen dio, eta lehundu egiten du, eiza errezetak normalean niko indartzuak izaten dira, kasu honetan, guk ez barrengorriekin ez daukago arazori, baina, bueno. Eta gero, bello, foto hauek ekarri izkizot hau, nean nahi aspertu. Galetu aspertu, nean nahi afizio handia dauka. Perretxikoak biltzea maite du, eta gero egiten ditu lehortu, eta gero hautza bilakatzen ditu, eta, bueno, hor dauzkat urtero, gabonetan nean nahi anoparia olako izaten da normalean, eta gaur gero, honi emango diogu, ez da, hemen dauzkago angulak, basoko angulak, gero dago unjo beltza, xixa horia, denak hautzian, eta holako ematen abiliko dugu, gero, zapore altzatzeko. Lehortu, gero eotu, eta... Lehortu iten ditu, oza, jaso, garbitu, lehortu, eta gero eotu, eta pototan sartu. Bauka lana, artista bada nean aia. Bada. Bueno, gero, gixatu hau, ez da, behi gixatuak edo behi aragi gixatuak enditzugu pila bat, batek esango da, sukal gixa bezala. Ez da bardina, ze azkenean batzutan gixatutan dago jartzen dugu dana barazkixak eta motz-motz, edo txiki-txiki, eta dena joaten da saltzian. Hemen ikusi zeike gero, hori azenario pusketak, ikusitzen eta gustatzen gake gaina, holan izan bida. Tradizionala, holan da. Eta tipula txikixak, batzuk txikixauak eta egoten die. Horrein normalia ezagutze ditut, tipula frantzez bezala. Ez, holan sartzen die. Ez dakitan, oitxura gixau dauen, hango tipula mota bat da, baina, bueno, han asko ikusten die. Guk hemen ez ditu, egia da, ez daukagura oitxuraik erabiltzeko tipula mota dit. Eta nik honek pixkat handitxo bat diela, bai ingo ditut, esan dako, erdiri moztuko ditut, eta behin, barrengorria pixka salteatuta gero, hemen sartuko ditugu, erregoziko ditugu gurinarekin, hiru barazki hauek, porrua, tipula eta zenarioa,
Eta gero, behin erregozita, hori, jarraituko gixatu normal bat egin. Irinarekin pixka gorputza bat tomate konzentratu botako diogu, gero tomate saltza normal bat, eta gero esan dagoa ezberdintasuna dauka, erabiliko dula, hoxe, misoa, ezberdin aldera, joteko. Bai, puntu holan, desberdin bat. Bai. Eta gero, egisa da, Laister edo, hilabete txoba falta da, baina Laister udaberrixan sartuko gara, baina ondiokan, neguan gauz. Eta neguan, da honek egun hotzetan eta egisa da, ez dakit umore txarra edo holan triste egotiekin lotura badauela. Ez? Eta sopak itxendotzuna da, aldaera nabarmen aldatu. Ez? Eta postu da, ez dakit. Sopa bat jaten dozunean, sopak diarrekazak, sopak, gixatuak eta koialako platerak badie, hori gorputza berotu, baina harima berotzen dotzuen jakisak bai, ez? Holan igual, betxu ni ontxe estarritik enabil oso fin, eta nau desietan, etxera heldu, mantatxo bajarri, eta gaur seguro osoa faltzeko, eta betxu, aukera desberdinak izan zeikela, baina nik saldatxo bat hartuko zen? Saldatxo bat, kalabasa krema bat, horako gixatu berotxo bat, koiarakin da, horrek, gorputza berotzen da, indar berritzen dutzu pila bat, ez? Zapatuen, larun bat ontan, Sanblasaria badino. Ni junguna zan, da peidinkatutako sokia ekarriko txut, hori bederatzi egun eukin behar da, gero errein behar da, nik urte guztia izaten dut. Niri egun dugu. Urte osoa, gaurez? Ostra, kamiseta batekin edo batarako nuke. La letxoin kontuatu nez galdu egin dut. Kontua da, hori da, Sanblasetatik ekarriko zutela nik ordela, jarriko dozu hori, horrela txikin dozta virusak niri bakarrik eragin. Hau da, etorri da hemen txorinetik pasiatzen, zuri kordelakin ikusi hotzen. Zigorreri beman zion, zigorbe buelta ari da ematen, baina... Beraz ezatozu, ez dagoela balixo kordelak. Karo, nik zeratik balio, berez esate dute bertakoak, hartu, jarri soka, eta batzuk eguna danetik entzun du. 7 egunetatik 9 egunetak. Batzuk normalean 9 egun izan barrazu, eta gero soka hori erre iten da. Hori egin ondoren, ez duzu sekula izaten, estarriko arazoik eta hori. Gertatu liteke, dena ez da eguneko eraginkorra mundu hontan, eta gainera, eta espaizu egiten da aldaketa klimatikoaren errua. Eta kostatik etorri den plastiko pusketa txiki horiena. Ez da sokak funtzionatzen du. Orduan, auskala. Saiatuko gara. Bestela jarabi hartu da. Bai, betiko, jarabia kalterik ez dizu bingo, hori da. Falta zaizkit, hauek erditi moztuta, eta baratxuri atala txiki moztu, eta hauek ja dagoeneko gorritu ditugula pixka bat. Baratxuri atala, ies egin dit, emitxe? Hortxe. Emitxe. Hortxe, da. Hauek, ataren goitu patri, segundu bat, eta hemen, oin, gurina gehiago, eta pixkanaka gure barazkiak erre ostean jungu gara. Hori argi dago ez, gurinakin itxen dala errezeta hau. Bai. Frantzesak da, bakizu. Gurina asko erabiltzen dagoela bere sukaldaritzan. Ni Frantzian egon nintzen lanean, gehien harritu ninduen hasieran, nire entorren, hemengo jatetxetan oliba denetarako erabiltzen dut. Han oliba erabiltzen zen, ospin olio baten, eta pizka bat, ekilore oliba, ero gurina. Dana zen, ekilore oliba, esaten zuten, ez zitzaien gustatzen. Fuertegia, ez? Olio fuertegia. Hori kozinatzeko ez du balio. Zapore gehiago ematen dira, da gurinak ez. Gurinak ez dio ematen zapore. Oitxuta zauzen zaporia azkenean. Bai. Betxu, errezta hau birala da, ze ostegunetan badakizue, internetetik eta sare sozialetetik ateratzen ditugun errezetak ekartzen ditugula, baina badau beste gauza bat birala dana, dalako traola bat edo hashtag bat, deitzen dela soup season. Eta ontxe neguan, jendiak, ez dakite, ez da zeuze berrixo, baina gaztiok eta deskubritu dituzte sopak, antza. Eta oin arte ezekitzen zezan. Zakit, betidanik, pasta, arroza, daulako janari askarrak, baina, sopak bebai ointxe modan dauzela jarten, eta sopa pila bat itxe dituztela hashtag horrekin, beraz. Eta jenteak zintzilikatu ditu, etxean indako sopak, eta... Hori da, errezetak. Ja, Bitxu moda jarten badiolako gauzak da betikoak eta tradizionalak gu posik. Bai, gero, nik sartu behar naiz jakiteko haber ze sopa mota iten dituen jendea. Hori bai. Estatu batuetan oso tipikoa da, nik ikuste ditudanean, errezeta pila bat. Engo ravioli sopa. Eta txitutu dugu, ravioli batzuk, oi asko salda, gazta pila bat, tomatea, gazta, gero laberatu, holako
Frantzian itxendan tipula sopa antzerakoa, baina pastakin. Eta netako hori sopa bat, Sopa deitzea horri... ez dakit. Netako sopa da, betiko salda, horako kalabaza krema bat, ez dakit, beste gauza bat, urtsu haua. Euskal Tabernetan beti zer da, salda bat dago. Hori da, salda bat dago. Salda hon batek egia esan. Eta betxu hemen, ontsa ingot gidoitik irakurri, hitzezitz, segure gidoilari, Julen Gorosabel, poetiko jarri zaigu sopa kontutan, eta esango zut. A ber, zer imer naiz, osea, mariatuen eizingo bota duena eta... Apurat exagerazioa pentsatzen jat. Igual, ez dakit sopak hainbeste indar daukan, ze hemen jartzen da Julenek. Izan ere, baliteke langabezian, bikoterik gabe edo gaixo egotea. Baina sopa edo gizatu hon eta bero batek berriro ere etxean sentiaraziko zaitu. Hau da, igual gaixo hori zau, ez dakotu bikotia, lanetik botatzu, baina ez sopa bajanda. Sopa bat hartu eta dena konponduta. Ostra, hori teledendan saldu behar da. Teledendan olako gauzak egoten dien normalean, ez? Hori teledendan saldu behar dute. Hartu eta karakola mokiekin batera eta sopa bat, eta horrek ja dena, osea, medikuntza ez da behar bizitza honetan. Ni pentsatu da exagerazio dramatikoa badala, ez? Badaukala janarixak, almen hori, ez dakit, etxemina holan asetzeko da aldaera eta aldatzeko, baina exagerazio. Horren beste dainoko, egia da, berotzeko eta olakoak, holan sopa bat, berdin da, sopa bat, ura, salda, iten duzu infusio bat ura jengibrarekin hemen behin baino behiotan aipatu dugula, ez? Hori hartzeak, ostra, beste gorputzaldi bat emate dizu, gorputza benetan berotu iten du, ez? Eta, zurretaraino sartuta daukasun hotz horrekin etxera iristen zaenean, da, ja, lehenko eta behin eskua berotzen zizu, katilua, no? Tak, zaina sopa ni banaiz, holako saldak eta katiluan hartzea nik uste hobeto da. Eta gainera da, sentsazioa dana, ez? Segaten dozu hori, ez dakit, hartzen dozu zuk esan dakua, katilu eskuekin, berotzen gatzuz, gero, normalien etxe bai goxo da, holan, ja, erromantizismoa garatzen dozu, ez da, hori da, infusioak bezala. Nik hemen hartzeitxu danian infusioak, esaten da, ura berua, holan, erantzi baten eran, da, hola, edozein modutara, txorin ez zeose prestatzen gabizen bitartean, eratia. Baina nik etxian itxe dutenian, normalean, behitxo, musika holan leguntxo bat jartzen dut, mantatxo batekin, ura bero, gero aukeratzen dut holan belartxo batzuk guztatu itxen gata, tasa bebai, aukeratu itxotolan tasa bat haundixa eta artizaua. Eta da, momentu hori biltzen dauen dana. Hori behin baino gehiotan esan du, behitu. Askotan ez norekin egiten duzun, ez? Berdin du eguneko menu bat 10 eurotan janda hartu dilista batzuk, eta hori, konpainia honian, inguru gozo batean etxean izan aldala, menuero, etxean horrelako jaki, edozein jaki, erojun munduko jatetxe oberenera kompromisoatik, agian laneko zerbait, laneko ero ez da, ez horren gustora zaten jendearekin, munduko menu oberena jarri aldizizute, atzoko txirla horiek saltza berdian prestatuta goxo-goxo, ez da berdina. Ez da berdina. Eta hor, asko, gero eta gehiago lantzen ari dira hori, jende helduarekin, eta hori etxean bakarri daudenak, ez? Zuk izan alduzu munduko jaki oberena, baina bakarri bazaude, ez da elikatzi, ez da hori da, janaria jatea. Baina, hau ere elikatu imar da. Eta oso garrantzitsua da. Hau elikatu imar di, eta oso garrantzitsua da. Ez dakit pasagatzen noiz paiz, igual, upategi batera joen, eta han, kontatzotzu historixa dana, zauz, hori, han mastixak eta ikusten, dana usaintzen, era ardo haua. Ez berdina goxuago da? Goxuagoa da, eroste dozu igual 6 botilla, etxera heldu, botilla bat zabaldu, eta esatu oso, abitxu, ez da bardina. Han goxua bat zegoen. Han goxua bat, han dauka ez dakit. Berezixagoa da. Karo, imardosuna upategikoekin hitzegin, eta esan, etorri alzaeten ere etxera tardoa eraten dudan bakoitza, kontatzen dira zue historia guztia berriro, eta goten garaben kontu kontari. Hori bitxu, zigorreketanik badukau lagun bat aban komunian Iñaki, Bizkaiko txakol Iñakin eitzen dauen alan asko, eta bera da, sumiller, ikaragarri ona, eta niri berak kontatzo ostanean, ardauakin zehose, nik eratzenaz liuratuta. Poesia da berari hitz egiten entzutea ardoetaz. Hori da. Nola lotzen duen gauza bat bestearekin. Nola, nondik atatzen, gaina gero,
dastatzen duzu, eta esaten duzu, bai, arrazoia dauka, ez? Eta gauza askotan, ni egoten ez, txunditutan, eta txakolina probatuzu, ez? Baina zuri entzuten gustora, no? Oida. Ez dut behar probatzea, ja badakit ona dagoela. Zuri entzun da badakit ona dagoela. Nik askotan esatot Iñakiri, kontrata binbiotzut poteuen etorteko lagunekin. Ze askotan Iñakik esaten dago, zuk ardaua, zakit, gu gauzo itxuta, poteuen joen, imaginau, ardo bat eskatu, eta lagunekin berbaitzen zapzaen bitartian, eran da, ez erreparatu arduan zaporia, usaina, da holan. Eta berak esaten dago, emon, minutu pare bat, ardaua ikusteko, usaintzeko, eta orduan ingo jatu berez isaua. Baina nik hori lagunduko nauke, hori, poesia apur horrekin. Eta horrekin ja, perfecto. Da, zukadaritzakin, bardina pasatzen da. Azkenean, zuzoiz jatetxe batera eta etorten danean zeusen maira konta utxindotzu da behitxu hau, ulan da hola den jogu, arrautzak, ekarri erosi ditzugu hemen aldameneko hausuan. Zakit da. Beste zapore bada. Iñakikin esperientzia daukat, izan genuen nolako etortzen kasetari batzuk, eta tartean zegoen La Vanguardiako aditu bat ardoetan. Eta horre baitxirla jan zineten. Horre baitxirla jan genituen, bai. Tipu horrek, tipuak asko zekien, Iñaki ere esan zian, tipu honekin, dastatu biak, eta bakoitza bere sentsazioak eta ematen zuen bi bertsolari bata besteari bertsuak botatzen, eta aina hor pixkatak txikaten da, bai, eta nik hau sartuko nioket esan. Egon ginen, gozatu genuen, eta hau espero moduan zuek gozatzea, errezeta hau etxean iten baduzue. Tomate konzentratua, koiaraka da bat. Azkenean, tomate konzentratua guk txorienen hemen askotan erabiltzen dugu, eta geroz eta ohikoa da supermerkatutan eta gure dendetan ikustia. Eta da, tomate birrindu bat, baina oso murriztuta, eta urak entzen jako orduan bakarrik geratzen da, hori, tomatia konzentratua. Hemen, irin pixka bat gorputza emateko, olio pixka hor da ona zurgatzeko, eta gero, ardo beltzarekin, orduan, honek jarraitzen du izaten hori, haragia saltzan, etxean ingo genuke moduan, ardo beltzarekin busti, eta esan dagoa, hor urberoa dauka, eta eringo dana, hor misoa disolbatuko dut, pixka bat, ur horretan, eta salda moduan, barrengorriekin batera, barrengorriak hemen sartuko ditugola, sartuko ditu eta jarriko du dena hemen pixkanaka erregosten. Honi irekin aldi bat, oin, gure barrengorriak ero txampiñoiak barrura. Eta, ez da, barazki sale, guarnizio moduan ere, hau, gero hartu, eta Patrik gero ingo duen errezetako osagai nagusia jarri eta hau guarnizio moduan aldamenian, zoragarri jongo zen. Bakitzu, behitxu bihar izan dutela zein nintzen akordatzen zeko zein hobin hauen. Bitari, mesedez. Burua ez dakit non daukaten. Bilbao aldeko tolorak, gure lankideak, begitua horri junzaio, esan du. Aldameneko guztia sobera dauka. Niri jarria zu hori prantxan egin da. Azpizuna ekarri dota, ero humus batekin joango dana lagunduta ikusiko zuezelako ona. Eta, gaur, otxaiak bat, urtarreia utzi dugu atzean, eta bakizu urtarreia beti lotzen dela horako, ekimenekin eta bazuk urte osorako nahi dituzun auki helburuekin, ez? Nik abdominalak iman nituen destitut ditzen. Abdominalak? Desastre. Zu baukazuta, ez tozu bia. Zer, hor, koipeak eruza horren azpian batzuk badaude iskutuan. Baina hori bakizu, behitu, nire gimnasioen entrenatzaileak beti izaten dau. Abdominalak ez diela gimnasioen itzen, bai txiketa zukaldian. Izen baina, koipia aukitzen mozu. Hor dau. Hor daude, egon hor daude, eta oso tripago horra da izan duzu, baina... Dano dauko, abdominalak. Izan dano, argi dago. Petxu lengo gunean, jo nintzen... Misoa deseina, eta ur pixkatekin estali, eta tapa jarri eta hau utziko dugu ordu erdi zeiten. Kontatu. Ematen gauen lengo gunean nire lagunik onena sarek, eta bisok, holan, amamasar berde batzuk. Jo ginen, boxeora, eta hor aldamenien dau crossfit, holan... crossfit leku bat. Ze gorputzak, eta ezin bi mutil, baina horre gorputzak ematen zauen margotuta zeuzela. Holan, arrixakin egin jakoak. Zer, biluzik atara zien, ala zer? Bai, holan, frakamotzetan, eta zer, gainien ezer barik? Neguen korrikaitzen, poligonuai, bi huelta. Eta hu, holan, begira, bi amamaxar moruan, holan, moñua, txandala, ez da hu, holan. Eta gero zabestan zarek, horrek ez da bez jaten, hombre. Gero horrek etxien aukitxata. Ja, baina nahi desan, eta atera zen kamiseta gabe, hotza, hoize zeukatela, hotza, baina zagute. Hilero hemen, 50 euro inbertitzei jot crossfitean, hau izateko, orduan erakutzin beharko dut.
hotzak ebeikia jungo ziren, baina esango zen, bitu bia mona xarroien, nola behiratzen diguten. Bueno, esan dakoa, hemen, ja, zaindu. Badaukagu gure, hemen berezia da gaina nola, bera jartzen dio nolako labeko papera mozten du holan, eta erditxoan zulotxo bat egiten dio, olako tximini antzeko bat, hori jartzen dio gainean, eta hor usten du, esan dakoa, ordu erdiak guk, belarru zaintzuak, kasu honetan guk hemen kanpoan neukan eskaia, erinotza, eta perrexibea, bera izartuko. Frantzian buket garni. Eta tapa jarri, gu betiko tapa, eta patatak egosi bitartean, honei, 25 minutu utziko diogu, patatak zuritu ingo ditugu, patata pure bat ingo normal, sardeskarekin pipi moste jun, oliba botata, eta ero biak zerbitzatuko ditugu, hori bai, txokolatea eta, bueno, angulak. Venga, botako zau. Bueno, aukeratuko dut eta gero esango zugu. Venga, ointxe. Zelako itxura. Itxura hartzen doa hau. Eta, bueno, patata purea egin jungo nahi zoin, bakarri falta zaite hemen txokolatea tal pare bat. Bai. Botako izkio. Tak. Erabaki du angulak, botako izkiola. Mendiko angulak. Osondo. Zaporea, emateko. Honek ez, birixuan edo errestabiralian ez da hau agertzen. Hau ez da agertzen. Hau da zure ikutua. Nire ikutu berezia eta beste zaporea bat emateko. Eta hau ere ez da agertzen, baina da gurina azkenean. Hemen daukadala eta honek saltza bakizu brillu eta loitu egiten dituela, kalterik ez dio emango. Orduan, hau sartuko dugu, utziko du hemen, pixkanaka, dena batzen, eta bien bitartean, esan dakoa. Ingo duna, mendozka patatak. Egosita, zuritu inditu dela, eta ero, ataletan moztu. Eta gero, behin txikituta daukagunean horrela, olio virgin extra botatzen jungo gara, eta nazten jungo gara gutxo gara. Ez du ingolako, hemen gurinanak eta egiten ditu oso goxuak. Gurina esartu dut zago hemen pila bat, beraz. Desente dauka, hor da, bai, horrek egin uste nahikoa daukagula. Patata apurtxo bat harinagoa izango da. Ba, bueno, Ameriketako bihotz elkartiak, dietakin da gabizela berbetan, ez? Urtarrian normalian jendia dietan jartzen dela eta eman ditu bi diela onenak bihotz odien osasunerako. Bi dieta? Bi dieta mota, bai diela eredu onak edo behintzat berak hartze ditxula on moduan. Bata da, DASH dieta nik horien nagoena ezagutzen. DASH dieta da, Dietary Approach to Stop Hypertension. Orduan da, hipertentsioa geisteko ona da. Ez da danontzako. Eta, zelan izango zen, no? Ba, bueno, egisa da, asko ematen dela dieta mediterraneo bati, hau da, jate dituzte barazkixak, frutak, lekaliak, arrautzak, aragixak, arrainak, eta esnekiak koipe gutxi daukienak. Hau izango zen, dieta mediterraneoan bardina, baina dieta mediterraneoan bai bultzatzen da koipe osasuntxuak asko erabiltzera, ez? Hau da, olio extra virgina eta olakuak. Hori izango zen, desberdintxasun olan nabarixa. Eta gero, badauz beste dieta batzuk, diela, igual, ez dakit, keixo mugatu itxendot zuenak, gauzak. Horan oso modan jarri dienak, paleo dieta, eta keto dieta, horrek, azkenean, igual, koipi aldozu jan nahi dozun beste, esnia, gazta eta dana, baina hidratotan murrizten dutzu. Edo besetan bai. Azkenean elikadura bat, bultzatzen da, dana jateko, espadukazu behintzat inongo arazorik, eta beti profesional batek gidatuta. Guk hemen txorienetik beti gomendatze ditugu nutrizionistak eta nutrizionista batek emongotzun dieta bat jarraitzea, ez? Telebistan ikusten dozuna, liburu baten, Instagramen, edo beste informazioa. Zerbait personalizatu izatea, zurekin egitea horre, zurekin ikerkuntza bat, eta... Eta azkenean behitu, nutrizionistak lau urte gondi unibertsitatean, praktikak itxen gora, bera urte pila bat daramatzate dietak eta itxen eta personalizatuak, ze asko, gaur egun da dauz, dieta jartze dituztela, niri hau funtziona hoin jaten, ze honekin argaldu ditxun 15 kilo edo honekin jetxin hauen azukre kopurua, baina zure esperientzia ez da mundu osoan dako berdina. Baina Patri gaina, baina eski kontua da, horrelako dieta asko, argaldu noski argaltzen zaela. Argaltzia ez da helburu dana mundu osoan. Ez da argaltzia, eta dieta deitzea da zerbait zuk ikasi behar duzu egunerokotasunean, bizi guztian jarraitu behar duzu zerbait. Eta ja dieta hitzarekin azten bazara zerbait gaizkizoaz. Orduan izan bada pixka danetik jateko zerbait,
Eta bai, argaldu egiten duzula, baina gero ere hori mantendu inbar dela bizi guztiko, egotea jente egiten dena, gora bera, Kuste dituzu batzuk, daudela gizen, gero argal, gero berriro gizeltzen direla, gero argaltzen direla berriro, eta bai, dieta hauekin normala da argaltzea, azkenean, kalori gutxi sartzen bat zen dituen lehen, 2.000 eta 1.000 sartzen dituzu, argaldu, normalen argalduko zara. Baina, gauzia da, dietak eta bebai dauzela oso oinarritua pixuan, diela oso pixu zentristak. Hori da, eta ez da... Eta ez da usetan, argala izatia ez da osasunakin. Ez da ukazerikuririk osasuntxu egotiakin. Zu egon zeike, apurtxo bat potolo da oso osasuntxu, eta egon zeike, apurtxo bat argal, eta bape osasuntxu, beraz, pixuzentrismoa alde batera utzitxa, eta dietak beti nutrizionista batekin mesedaz. Eta beti esaten duena, eta ipurdia mugitu. Horre, eskabiltza esaten, Patri lehen esan duena, abdominaldu horien moduan lan horre gimnasio matxakatzen, beste ero batzuk egiten du moduan 2 ordu mendian korrika ibili behar, ez, ariketa fisikoa, ibili pixkat, igeri lekura joan, igeri egin. Igo gaiu hartu biharrian, eskilerak. Bai. Ibiltzen igo. Zentzudun gauzak. Bueno, patata purea, ikusi duzu, oliba, desente bota dio, txorrota pare bat, onak, piper beltza, gatza, gero beti probatu mesedez, zer moduz dauen, eta orain, probatuko dut zer moduz dauen gatzez eta gure barrengorria burginon erara. Barrengorrinon, alegia. Eta zerbitxo gehiago, ze saltzak edatu da. Bai, potoloa. Txokolatia, ez dut ikusi, gehitxutza zuia? Bai, biatal. Boa, benetan, oso goxua da, Usaina behintzat, kristonona da. Eta da, nik benetan, aragi ez daukalako egia da, aragi xatua era hontan prestatuta beti saboretsuagoa dela, saltza eta hori, baina ez diola inungo inbidirik izan behar honek, benetako olako buf burginon errezeta bati. Bale, zigo zalantza badaukat errezetiakin. Esan. Eta ez da holan errezetiakin lotuta euneko eun, baina ni bakizu torpe xamarra nazela. Beraz, hau jaten badot, eta holan, ez dakit, tantaka bat edo jausten bajat amantalera edo kamisetara, holan orbanen bat aukitzen boze horrek ardo beltza dauka, bakizu nola kentzen dan edo... Bueno, nik horatzen naiz, jatetxetan lehen beti geneukan hori zerbitzariak askotan etortzen, esprai bat zegoen. Botatzen zizula, holako apar bat egiten zuen hori, eta gero lan garbitu, eta bueno, hori, bestela limoizukua esaten da, ona izaten dala. Nik arduan dako entzun dut esnia dela ona. Bintzan izan Ferminetara joaten nintzen nien, gero hango erropak bukatzen zauen, imaginatzen duzu zelan, eta hori esnetan gordetzia. Bueno, ez txuri ez. Eta hori, badauz olako trukuak, baina trukuak izaten die, normalia zikintzen zaren momentuan, alik eta lehen hau, hori, orban hori... Segitxuan bota, ez? Bai, segitxuan botatzea, segitxuan garbitzia, ze alik eta denbora geixen eruen orbanak zure kamisetan edo mantalian, zailagoa izango da gero kentzia. Zurgatu ingo du, ez, hori? Hori da. Eta, berez esaten da edo komeni da, bikarbonatua, ospina, horrekin gotzu bebai, aparra txurixer lehen zuk esan duzuna, eta hori urakin kentzia. Gero garbitzu zuk, normalien garbitzu duzu moruan, baina horrekin be, hain zaikela, bikarbonatua eta ospina. Eta zuria baldin bada, lixibak horretako. Uste, sukaldarien askotan, beti esan, sukaldariak zuri zeatik juten ginen, baina da gero garbitzeko ere errexaua dalako, ez? Txuria lixibatan sartu, txaketillak, gero gure arropak, eta hor garbitzea errexaua dala. Bueno, hemen, sumendi bat, oetxo bat egin diogu, gure barrengorri hauei, eta gainean, hoia dagoeneko izalduko dala, saltza pixka gehiagokin, iskiletatik eta erortzeko. Etxo, nire koñatian dako ezan izango da. Ze ba? Are izako gustatzen lan, tipulan, satixak eta, holan lodixak eta. Ez dauelako pro, Patrizia. Sigur, bai? Ez dauelako pro. Hemen dauzkazue, gure barrengorriak burginon era da. Aio, xabatezka da zuretzako. Bai? Zerako goxua. Haer misuan zaporia holan antziten bat. Ez zaio nabaritzen, egia esan, nik uste nuen gehiago hartuko zitzaiola, eta hor ardoak eta tartean eta... Zelako goxua benetan. Hau da nire estarrirako bien hauena. Gero abian. Etxe zaporia, ez da? Eta pertso bat eraman etxera, gustora jarri, lasai, eta nik zu prestatuko duzun espizuna jango dut etxean, bale? Hala. Hala!
ba, ingo tratua. Ba, gure taldekide batek esaten zauen bakarrik azpizun holan plantxan da hori jango zauela. Baina, bueno, hau sukaldaritza programa da eta errezeta bat garatu inbidogunez, apurtxo bat aurrera joango gara. Eta zerbitzatuko dugu azpizuna holan espeziatua humus batekin. Hori bai ez du alain ez Bai, humusak, pila bat dauz, eta gauza pila bat jartanako gainen, baina nik aurkuan olako, haragi espeziatu bat jarrikot, kontakotzu zelan. Bikain. Lehenengo ingot azpizuna laukitan zatitxu eta Russell Hanut espeziakin eta kominuakin olixo apur batekin nahasi. Hore gorde ingo eta gero ingo humus tradizional bat, txitxiri begosiak, tainia, berakatza, limoizukua eta ur pixka bat, olio apurtxo bat bai, birrindu, zerbitzatu eta jarriko dugu platero baten oinarri bezala, pipera utzakin apainduko, aragisa plantxan ingo, hori gainean eta bukatzeko pinazi bat. Berez... Horri informatu zara? Zeri buruz? Herrialde arabiarretan aragia ondo inda puntuan ero gutxi inda jaten duten? Enaz informatu, baina, azpizuna danez eta kalitatezkoa danez. Bai, patre, hori oitura gu daukagu hemen, azpizun oso jan izan ditugu hemendik kanpo, hoxe, holan, laika alpargata. Gorrak eta zatozu mesedez. Hilda da, ez du gehiago sufrituko, bakarrik, buelta eta buelta. Txasu, euki ordu erdi hor, plantxan, erregosten. Hor, gaur, biralak edo, errezeta biralak egiten ari garen ontan, nik, egoten ez ikusten nolako errezetak, eta egia da, askotan ikusten dituzu, haragiak eta, entrekotak eta azpizunak eta egiten, eta erdiki mosten dizut holan, erakusten moduan behira ze gorri utzi duen erdikoa. Eta gara, nik ikusten dut hori eta esan dut. Baina batzu izkak ikusten holan. Ez hori da, eta hemen bestaldean begongo da jendea, haragi ondo inde gustatzen dela, eta nire respeto guztia, baina hori pixka dela kulturala, ez gu badaukagu hemen ohitura hemen jaten da moduan, ez, holan gordine esan dezagun, eta hor, guztuak danerako dauz, eta bakoitzak egin ez lan edo modu, baina bere irakusten dut hor, erditi nola geratzen den da, esan, gure gustorako, ero hemen jaten dugun modurako agian gehiegi egin da, baina kulturala, beti ez. Hemen, aurkitxoko zau puntua, guazen, olixua jartzen, eta gero, bai, egisa da gu oitxuta gauzela, azpizuna da laukago aragisa kalitate honezkoa danean. Espeziak eta hola, bera bakarri izaka, ez? Eta bere, berdan, orduan, hemen badoia, kuminoa eta Russell Hanut edo, kurri apurtxo batekin bebai, jarri zeike, hau, nahasi, ontzen. Eta ontzen utziko bitartean, humusa ingo. Nik normalian humusai kuminoa jartzen dotzat, baina espeziak eramango ditxunez aragixak. Billo, oso ondo. Hori da. Humusa egongo da, hori espeziatu barik. Zaporia emongo zau, oliba olioakin, tainiaekin, eta hori berakatzakin, baina... Oso ondo. Espeziak hemen. Patrik orain tainia aipatu duen ondan, tainia bakizu, behin baino gehiagotan erabili dugumen, sesamo krema bada, o pasta bat, sesamoarekin iten dena, eta berez, sesamoa eotuz, horrelako robot batean, pazientzia handiarekin, ez pentsa hartu eta hori, minutu bat hor eotzen izan da gero lortzen dela, baizik, eta eotu, bera bajatu, eotu berriro, bera, eta horrela bere koipea botatzen hasi arte, eta orduan gero azten danean, errexo egiten da bukara, baina pazientzia behar da, horretako, saltzen duten tokien, horako arrabola berezi batzu dauzkate, eta haiekin birrindu egiten dute, eta suposatu egiten dituzten kantidadetan, izango dituzte gailu ero robot berezi batzuk, baina etxean egitean nahi baduzue, pazientzia behar da. Azkenean, taini izena tain birrindu nahi du esan, arabiarrez. Bai. Eta, oso ohikoa da, bertako sukaldaritzan, gozaltzeko, baskaltzeko, hainbat prestakizun egiten dituzte oinarri moduan taini hartuta, hemen ingen duen bat, hor Jordanian daztutu genuena, izan zela azpian granada olako sirope bat, eta ero tainia bertan bakarrik, eta kombinazioa biena, benetan, krematxoa eta zaporez betea zala, eta zoragarria. Orduan, interesgarria da zerbait, koipeak badauzka, desente, baina osasuntxua da. Hemen gure lehen Patrik aipatu dieta mediterraneoan eta
Bai, horre, biegantzak azkenean da fruitu lehor bat, ez? Sesamua hasi bat da, ez? Sesamua. Orduan, bai, badauka koipia, nola ez? Nola ez da balkiko. Baina horregatxik ataratzen da, bai, eta horregatxik ataratzen da krema hau. Ze koipia espasoen aukiko, hori da, nolako, bueno, irin bat edo. Baina, ataratzen da, krematxu. Koipiak, denak ez direla txarrak. Koipeak, eta gorputza behar du koipea. Hor lehen dietak aipatu dituen hortan Patrek, batzuei uste dute dieta ez koipe guztiak kendu inbar da. Ez da gutxio ere, intxaurrak koipea dukate, horrek erabilia ditu. Lehen aipatutako oliba, nola ez. Hementxe segor? Salata pixka bat. Esan dako, salata pixka bat, bitxartian. Sartaina be, berotu indot. Bai, berotu indot, sortzira. Eta ingou, aragisako sinatu. Bai, hau azkenean esan dakoa. Kombinazioa, beti normalean, oitxura daukagu, tainia, parkatu humusa, ogitxi gorki batekin, azenario batekin, apio adar batekin jatekoa, gaur beste modu batean. Eta, bueno, taini alde batetara utzita, Patri, nator, holako albiste berezi batekin. Guta? Zu parrandan atatzen zenean dantza asko egiteko azara? Gustatzen ga dantza itxe, bai. Osa, mugitzen zara. Bai, nola ez? Ba, Irlandan, atara dute holako diskoteka berezi bat, asmatu dutero, diskoteka gauetan dana eta astebukaeratan da hori, eta astean zehar, astebukaeretan diskoteka moduan lan egiten, eta astean zehar da, nola da, holako bulegoak daude, ofizina daude, eta ofizina moduan. Bueno, ba, diskoteka horretan, lortu dute sistema bat, hor sortzen den dantzarekin jendea egot da, eta hor sortzen den beroa, bai? Gero, odi batzuen bitartez gorde egiten da, eta astean zehar, berogailuak eta bertako bulegoak ero ofizinak berotzeko erabiltzen den bero hori, diskotekan astebukaran zuk dantzan parrandan botoa duzun, beroarekin, horrekin, berotzen dute, bulegoie berotzen dituzte. Ja, dan asmatuta dau. Eta gainera, gehi esako izut, gero jarri dituzte baita lurreko baldosak, gero pixkat 5 milimetro bera egiten dute, orduan dantzan zeuzenean beti bera eta gora eta bera dabiltza, oso gutxi ez dena beritzen, baina hor sortzen den energia hartu eta elektrizitate moduan, elektrizitate bihurtzen dute, eta gero hori ere erabiltzen dute elektrizitate hori, bulego horretan erabiliko duten, ordenagailuak eta dena funtzionatzeko. Aprobetxatzeko, ondo da. Hori da, orduan zuk pentsa, baina ni hor, sarrera ziaten kobratu beharko, nik kobratu beharko nieke berai, aste guztiko berogailua nik ordaintzen diet. Aste guztiko argia nik ordaintzen diet. Nik egia esan nik nantza asko itxego nahi, ni asko mugitzen naiz. Bai, Ni parrandan nahi. Nauen zago, ni pentsa da zu zinela hola, barra nola negotekoa. Barra negotekoa, eta. Ni naiz, kuadriako egoten dira barran, da ni nau saltokan batekin besteakin dantzan, geldi ezin egon, nik kilometro batzuk itxit, eta orduan, karo, hor nik kobratu beharko nien beraiei, ez? Ez dakit, niri hola iruditu hola... Bota proposamena, ez dakit baietz esango zuen, baina... Jode, Patri! Batu zema txakurtxiki aurreztu behar dituzten niri esker. Bueno. Ez? Ez da hitz. Bueno, baina, benetan, ideia moduan, oso ona da, eta aina gaur egun gaitza, dana baliatu behar dela, eta sukaldaritzakin badukar zer ikusia, ez? Hemen ez da desaprobetzatzen, ez da botatzen ezer, eta hor, 200 gizaki dantzan da ditzen hor sortzen den energia eta berotasun guzti hori baliatu egiten dute, eta bigarren bizitza bat ematen diote, eta oso ideia benetan oso ona iruditu zain niri. Betxusiko hemen jarri dut, piperautza eta olixua. Zantxe ingo ditut olako, apaintzeko edo, olako. Marratxo batzuk? Bai, marratxo batzuk, honan tradizionalak izaten diela humusian eta ingo azpizuna, erdixan. Koiara bat emezara behar duzu? Koiaratxo bat... Ni sardeskak eta atak ditut, zau suposatu sardeskak izan barku dula. Hene. Ez horrek bera erortzen dienak ez die... Zuetako die. Maira. Hola, piñazi batzukin. Ai? Eta listo. Gure humusa azpizun espeziatuak.
Jali, berorren sardexka, Bai, hartuko apurtxo bat, hemendik. pinazia, humusa, azpizu. Oso fina, Orla. ara gisa oso orekatua espeziatu edo bai. Oso goxua, ez da? Bai, etxean egiteko modukoa, gaurko bi errezetak, lantaldeako inago daztatuko du, baina nik aurreratzen diet goxua dagoela. Zuek etxean egiteko modukoak, erresak, eta kozinatu sukaldean sartu. Eta, bixar, astia bukatzeko ostiralian, hemen gatoz berriz, beste bi errezta oso goxutik. Agur! Agur!